Kaixo, egon gara ikasturte osoan, kompetentziak ebaluatzen eta iritsi da azken momentua, azken ebaluazioa kalifikatzeko momentua. Bueno, hemen inikan sartzeko bi aukera dauzkagu. Alde batetik, ebaluazio jarraia egiten badugu, ebaluazio joango gara kompetentzi espezifiko horien balorazioa sartzen, baina kasu honetan bigarrena balioko du eta hemen hirugarrenak. Baina hau izango da nolabaite azkena. Hau pasa beharko dugu arruntera, ze hau da azkena ebaluatu duguna eta balioko lukeena ebaluazio jarraian balin gabiltza. Ez badugu egiten jarraia, hiru ebaluazioetan kompetentzia ezberdinak edo landu ditugula pentsatu daiteke, eta arruntera pasatzerakoan, azken notara pasatzerakoan, edo azken kalifikaziora, egingo dituena da, hiruren batazbestekoa egingo du. Eta kasu honetan, hirugarrena izango da, balioko duena bukaerarako arrunterako. Baina goazen ikustera inikan nola egin genezaken. Bueno, hemen daukagu, hau beti bezala, notak, partzialak eta hirugarren ebaluazio. Nota jarri ditugu, orduan hirugarren ebaluazio ontako kompetentziak, hirugarren ebaluazio ontako kalifikazioak izango dira azkenak. Jarraia egin badugu. Ez badugu jarraia egin, hau izango da hirugarrena, eta bigarrena eta lehenengoarekin batazbestekoa egingo dugu. Bale, ja sartuta dauzkagu, edo batera, modu batera edo bestera, hirugarrengoan sartu ditugu gure kalifikazioak. Joango gara arruntera, eta hemen egin behar dituguna da inportatu. Ematen diogu inportatu, kompetentziak, eta hemen ezberdindu behar dugu. Batazbestekoa nahi badugu, egingo duguna da, hiru ebaluazioak aukeratu eta batazbestekoa egingo dugu. Jarraia egiten badugu, bakarrik hirugarrengoa ekarriko dugu. Eta horrela, inportatu emango diogu. Inportatu ditugu, eta hemen daukagu kompetentzien zutabea. Eta barruan egongo dira, bai kompetentzia espezifikoak eta funtsezkoak ere. Bueno, kontuan izan, hau egin behar dugula lehenengo gauza bukaerako nota bihurtu. Bihurtu dugu, eta orain egin behar duguna da pasatu ebaluazioko azken notara. Arruntean gaude, kontuan eduki, arruntean gaudela. Gezitxo honi eman ezkero, pasako zaizkigu notak. Baina kontuan izan behar dugu gauza bat. Gu ikasturte osoan aritu gara, hasierakoa, ertaina eta aurreratua moduan ebaluatzen, baina gero azken nota jarri beharra daukagu, batetik 10era, eta hemen einikak egingo du bihurketa hori. Ikusten duzue, egin duela bihurketa. Eta hoia, joango da, bai boletinetan eta bai aktetan. Eta horrela, ja bukatuta eukiko genuke, kurtso amaierako notak jartzearena.